Ni Valeria naiz, Generala Txakoa naiz, baina Santa Rosan bizi naiz, La Pampan, Argentina. 42 urte ditut, ezkonduta nago, 2 semek ditut, nagusiena Nahuel da, 20 urte ditu, eta txikiena Mauro, 18 urtekoa. Biak, Kordoban probintzian bizi dira, unibertsitatean daudelako. Bai, nire lana, goizero, eskribano eta abokatuaren gestora naiz, arratsaldean, eskribania batean idazkaria naiz. Gainera, argazkilaria naiz, saio sozialak. Horregatik, asteburuan lan egiten du ere. Barnetegi batean, lagun bat, Cristian Etxeberria, Txilekoa, esan zidan programa bat bere izena mintzame.net. Eta gero, Kristina Tapiari mezu bidali nion, eta puntu nuen, gero konektatu nirekin mintzalaguna. Urte bat, daraman mintzalagun batetik. Bere izena, Jose Onandia da, getxotarra da, gizon jatorra eta atsegina da. Ura jubilatuta dago, 4 seme alabak ditu, eta 8 iloba ditu. Bai, gehiago bere emaztea oso polita da eta atsegina da. Ere, ark nirekin pazientzia handia du, Astean, asteartero ordu bata gutxi gora bera elkartu dugu, gai desberdinak hitz egiten dugu, eta mezu batzuk WhatsAppetik komunikatzen dugu ere. Niretzat programa hau oso importantea da hitz egiteko. Hemen, nire herrian, ez daukat aukerarik beste persona batekin euskara hitz egiteko. Horregatik, mintzame.net oso garrantzitsua eta laguntza handia ematen ditu. Orain dela, 25 urte Euskal Herria ezagutzen nuen. Nire amona, Irungoa zen. Eta Oiarzabal abizena zen. Nire bigarren abizena Oiarzabal da. 2005 urtean, joan nintzen Euskal Herria Gaztemundo programagatik. Bai, eta lehenengo barnetegia Makatxinekoan zen, 16 urte nituenean. Eta momentotan ezin nuen jarraitu. Horregatik euskaraz egitea gustatzen zai, eta euskara ikasten hasi nintzen interneten. Orain dela 4 urte hasi nintzen berriro ikasten. Eta Montevideoa barnetegira joaten naiz euskara ikastera, mintzame.net ere. Programa honetan, hitz egiteko partu hartu nuen Skypen bidez, zurekin. Jende desberdina, kultura, Euskal Herriko ohiturak ezagutzea, Bai, eta gauza desberdinak hitz egiteko, eta ez dakit. Gustora, bai. Bai, den horinik esango diet animazazue, Programa hau oso ona dalako,